garrantzi bikoitza dauka. Batetik unibertsitatea bera, akademia bezala, aberastu egiten du. Euskara bultzatu beharreko arlo konplexuago batez ari gara hitz egiten, ikasketa nahiko espezializatu ez, eta nolabait hori da lehenengo garrantzia. Eta bigarrena nolabait berezko ikasketen barruan, gradu ondoan egiten dugun ahalegin hori, lanera begira berizla daukala. Eta etorkizuneko profesional adituen formazio euskaraz emateak ere horrek eragin zuzena dauka ondoren bideratu behar diren lan horietan ere. Eta profesionalen esparru hortan euskara lan egin ahal izateko eta munduan euskara txertatzeko ezinbestekoa da erauntako formazioa edukatzea. Hori da, euskarak gaur egunean daukan utxunerik handienetakoa hori da, hizkuntza daukagu euskara hizkuntzan, daukagu hainbat alorretan, baina enpresetan ez da sartzen gehiago. Hemen sortzen ditugun personak, adituak, hortan arituko dira eta izan daitezke eragile horretan. Kontuan hartuta gainera, alor horretan trebezi berezia lortzen duten. Orain arte HUn egonen eskaintza nagusia UEurekin daukagun kolaborazioari esker dago. Baita ere euskarari dagokionez, aurten beste graduondoko berri bat martxan ipiniko da, kulturarekin eta gure tradizioekin lotua, euskal dantzen inguruko unibertsitateko graduondoko ikasketa berezi batzuk izango dira. Zehazki graduondo hortarako ez da bereziki derrigor graduatu izan behar, berezik eta berezitasun graduko estensio titulu bezala antolatu da, dantzetako elkartetan artean ari diren irakasleei ere formazio berezi bat emateko. Kasu honetan sorkuntzari begira eta tradiziotik sorkuntzara salto hori emateko. Era berean ere asmozekin aspalditik baita ere martxan eta oso arrakastatsua den hizkuntza plangintzen inguruko unibertsitate espezialista ikastaro kasu honetan master propio izan hartzen duen liburu kreditu izanik. Eta horiek dira momentuz ditugu hizkuntzari dagokionez dugun eskaintza zabalaren barruan. Ez da asko, baina azpimarratu orain arte egindako bide horretan urtero lortu izan dugula hiruzpalau gradu ondoko berezko ikasketen alorrean mantentzea eta hori beti izaten dugu mezu positiboa bidaltzea berazkoa dela mantentzea badakigu zelako zaila izaten bizkat alor horietan ari gara sakontzen eta betorri daitekenari begira ere behar bada euskara zehazki esparru batzuetara igual enfokatu horietan indarra jarri baldin eta ez bada posible lehen aipatu dudan bezala espezializatuaren formazio hortan eta abarkatzea badiko guztia, baina konkretuki ateratzen diren aukero horietan nintzen indarra jarri. Eta, nik uste kepak aipatuko duela etorkizuneko ez da. Lankidetza oso oparo da. Ari gara UPU eta Euskal Unibertsitatea honekin batean 2001-etik. Ordutik hona atara ditugu 14 graduondoko diferente. Hortik atera dira 230 pertsona, 230 aditu gizartera joaten direnak ikasitakoa zabaltzera eta euskaraz eragile dira. Orain momentu honetan euskal hori eskaintza importantea da. Bata orduta dago itzulpegintzarekin. Itzulpegintza eta teknologia. Teknologia informatikoa oso operapen handiak egiten dira, baina pertsonak behar dira itzultzaile onak teknologia ere menperatzen dituztera. Horri esker askoz gauza gehiago itzulen izango diren gizartean, alor berrietan eta
oso importantea da personalekin pixkat jakitea momentu honetan zer erabil daiteke teknologiarekin. Horiek egin ditugu. 30 kredituko ikastaroa da, lana eskatzen die ikasleei, baina haien artean giro ona ere eta ikasten dutena importantea. Eta gero dago beste lagundu bat ere IKT-ak eta kompetentzia digitalak. IKT-ak informazio eta komunikazio teknologiak nola erabili eskolan. Irakasle horiek batzutan ez dira ailegatzen ikasle guztietara, teknologiari esker ailegatu daitezke hobeto ikasleekana modu zehatzeko batean, eta nola erabili teknologia eskolan. Teknologiaren aldetik zer irakatzen dira eskolan, holakoak egin nahi ditugu. Eta importantea da, aurten saio bat egin dugula antolaketan. Orain arte, dugula 30 kreditu. Eta horre suposatzen du lanean dago eskola batek, arratzalde guztiak ia horretan egon dugula. Orain proposatzen dugu 3 modulo independente, eta ikasle batek egin dezake horietako bakar batera. Hartzen dugu horrelako titulo bat, eta nahi badu horrein urtean besteak eginda azkenean lortzen du munduko titulu oso. Baina ritmo eramangarriago hartu daiteke. Tanteatuko dugu aurten, hau interesantea da, bestean ere itzulpengintzak urtean ere aplikatu bezala. Bueno, ontxe aurreko galderari kepak erantzun dio, ez da, bizkiak guk bageneuken erronka bat aurten gauzatzea lortu duguna, gobernu kontseiluak onartu du arautegi berrian, moduluen aukera hori. Modulu laburragoekin, askoz malguagoa, askoz egokituagoa, bakoitzaren egunerokoari, beharrei eta egokituagoa, eta horrek ematen digu abantai handi bat. Urtero modulu bat egin zenezake, eta 3 urtetan titulu espezialista bat eukita, malgutasun hori oso importantea, erronka bezala hori importantea da. Eta etorkizunari begira horretaz gain, nola ez dena ipatu dudana, behar bada, jarraitzea sendotzen batetik urekin daukaguna harremana, gai honetan uste dut harreman honek erakusten duela erakunde ezberdinak batuaz, sinergia horiek indartsuago egitea laguntzen digutela, eta lortzen dugun euskarazko eskaintza handiagoa ukitzen. Eta ja badaukagu urrengo urteari begira, badauzkagu ideia bat, erakargarri, forma eman behar diogu, aurkitu irakasleak, moduloak eta bat, gure perspektibak ona dira, eta gainera aztertzen ari gara ia posibilitzateke dugu izatea UPV-ren zentroa txikia. Formazio mota hau eta beste formazio batzuk egiteko, eta hori lortuko bagenu, malguago izango litzake gure lineago, bizkorrago izango litzateke gure koordinazioa, eta entzuko duzu horretaz.